Txaldeon, mi esker etortzeagatik. Eta, bueno, jakingo dezutenez, antolatu dugu programazio lehiaketa bat, Gipuzkoako kampusak, informatika fakultateak eta Kodezintaz enpresak. Kodezintaz da egunean behin jokua, mugikorrentzako jokua garatu duen enpresa. Bueno, programazio lehiaketaren helburu nagusia izango da hori, galdera erantzunak era automatikoan sortzeko programak aurkeztea, bai? Eta horretarako etorri dira Kepa Sarasola eta Luitxo Fernandez, azalduko digute pizka bat programazio lehiaketaren oinarriak zeintzuk diran, eta gako batzuk emango dizkigute, eta Luitxok emango dizkigu adibideatzuk, beraiek enpresan erabili dituzten adibideatzuk galderak sortzeko, bai? Beraiek pasatzen dietitza. Ok, vale. Eskerrik asko, Txus eta Kepa, fakultateko lagunak, eta baita ere errektore ordetzaren izenean kampuseko kultura programa arduratzen den Antonio Casado da Arrotxari berak ere berak bideratu duelako pixkat lehiaketaren kontu hau. Netako gore handi bada Kepa Sarasolaren ondoan egotea, nien naiz informatikaria, nire galdetu ezer. Ni kasetaria nintzen beste bizitza batean, eta onjala 30 urte zautu norean Kepa, eta Isa taldekoak orduan esan nuen Kepa eta Isa taldekoak izango ziala etako buruzagiak baino importanteagoak euskararentzako. Hori idatzi nuen eta begira Kepa non zauden orain nire ondoan. Bada zeo zer. Bueno, egunean behin galdera lehiaketa. Joko bat egin dugu eta oso simplea da, tribualerako galderak dira. Baina jente guztiari egunero galdera desberdinak bialtzen zaizkio. Eta milaka galdera behar dira horretarako. Orduan, galderetako asko gehienak metodo automatikoekin sortuta daude. Eta sortu nahi ditugu gehiago, eta lehiaketa bat antolatu dugu. Aplikazioa onjala 10 hilabete jarri genuen martxan, eta udako oporretan 10.000 erabiltzailera iritsi ginen, eta udako oporroien amaieran jarri nintzen kontaktuan lehen bizi EHUrekin, eta orduan oraindik ez genekien alako ezitoa izan zani, baina ideia hau bagenukan orduan ere. Eta bigarren denboraldi moduko bat egon zan, udazkenean, eta hor asko hasi izan aplikazioa, eta orain beha horrela dabil. Galdera sistema horrek, adibidez, iazko galdereik begiratuta, esan nahi du, igaz jokatu ziala 3,5 milioi galdera, hau da, 35 milioi galde erantzun. Eta hori izan zen igaz, galdera gehien izan duen eguna, por ejemplo, izan zen atzo. Eta galdera gehien izan zuen bigarren eguna, izan zen eren egun. Orduan, gero eta galdera gehiago behar dira. Badago algoritmo bat, ebitatzen duena pertsona bati galdera bat errepikatzea ez da izan bat egunetan edo olako zerbait, baina ala ere galderak familiarizatzen zara, eta, bueno, komeni da gaiztotasun eta zailtasun sistema bat eukitzea. Eta galdera, jokatzen duzuenak, euskal kultura, euskara, baina kultura orokorra ere bai, eta puzzle erakoak ere bai, kontatzekoak. Gertatzen da, horiekin ere denpora juten dala, eta segunduak konsumitzen dira, eta segunduak ere badaude asmatu, eta segunduak, bi gauzak dira puntuak eta kontatzen dana. Azpiegitura, datu basu batze daude, galderen repositorio bat, eta bi toki desberdinetan daude erabiltzaileak eta hola, eta galderen repositorio, eta juntatzen dira, eta bialtze zaizkie aplikaziora erabiltzailei. Igazko aurreko demoraldian pixkat poi iritsi zen abenduan, baina ja aumentatu, igo ditugu zerbitzariak eta milaka partida simultaneo jokatzeko moduan daude momentu honetan. Teknologia desberdinak erabiltzen dira, bakenean atzean Python eta Django dago, MySQL ere bai, gero beste gauza magiko batzuk. Angular eta Ionic dira fronten aplikazioaren oinarria.
eta ostatatzea dago Digitalocean dago Holandan eta munduan eta por ahí, zerbitzariak horti daude. Bueno, pues hemen hirugarren denboraldi honetan gaude eta gakoetako bat izendatu dugu galderak egitea. Alde batetik egin dugu banan-banako proposamenak egiteko formulario bat jarri dugu hor, baina ez da hori lehiaketa honen helburua, hori da norberak sartu eta bere katuari argazki bat atera eta zea dindaukan nire katuak. Por ejemplo, era horretako galderak egin daitezke eta iristen ari dira batzuk. Eta gero dago beste hau, lehiaketa hau, fakultatearekin eta rektori horretzarekin. Epea da gaurtik martxoaren 15 arte, hemengo ikasleen da, baina ez bakarrik. Denontza da, taldeka ere bai, egin liteke, eta oinarrietan jarrita dago irakasleren baten laguntza jarri eta itortu eskero lanean ere hori ez dela kalterako. Baina zuek irakasleok ez aurkeztu zuzenean, animatu dionik. Sariak dira, desierto dela galeike, bakizu, baldintza guztietan beti dago hori, badazpadako hori, baina, irabazle, ideia edo programa honen arentzat, 500 euro izango dira, eta 5 aksesit 100 eurokoak. Eta jakinaraziko da, demoraldia hoa amaitu baino lehenago, osea, aste santua baino lehenago jakinaraziko da, eta pues hortxe. Jokoa ikusi duzuenak, holako galdera sorta batzuk dira, oso simplea da. Dago formulazio bat, askotan bi parte dituena, izan daiteke aurretitulu bat eta galdera formulazioa, irudia, bai edo ez, eta gero, erantzunak dira testualak eta laburrak izan behar dira. Erantzunak beti testualak eta beti laburrak, ze botoi forma baten dijoaz. Ezin da izan aita gurearen testu guztia erantzun bat, eta beste erantzun bat, beste testu alternatibo bat, ulertzen? Galdera izan daiteke gutxi gora bera, luzea edo laburragoa, baina, eta irudiei dagokienez, horko irudi adibidetan, irudiak daude atarata, bi adibide dira Wikipediako irudi bat, irudi libreak diralako, bandera eta pertsonaia horren irudia, Google Mapsetik ere atera daitezke argazki batzuk bestea, baina letra zoparena da programa batek berak generatutako irudi bat. Orduan, eta beste batzuko poligonoa kontatzeko zea horiek ere, irudiak ere generatu egin ditugu. Orduan, hau importantea da, igual ideia batzuk dituzuez, non irudiaren generazioa egon daiteken. Eta beste batzutan, irudia hartzean nonbaitetik. Eta hartzean nonbaitetik esan nahi du, ahal baldin bada irudi libre izan behar dela, edo api baten bitartez baimenarekin edo nola baitu. Ulertzen da? Bien. Esan bezala ze elementu daude, batetik dago tipologia delakoa, eta kasu honetan gainera, nahi duenak bere egoa puztu, eta nahi duena bere izena edo taldea edo EHU-teko zerbait jarri hor, aukera aukiko du ere, izenpetzeko demagun, aukera. Galdera testuala izan daiteke, edo oso simplean nor da, beste gabe, edo ze herri da. Irudia, esan bezala, irudi barik izan daiteke, iturri publikokoa edo programatikoki sortua, erantzun labur edo testualak izan behar dira, eta ez da derrigorrezkoa, baina azkenean azalpen bat baldin badago edo jatorrizko URL bat ematen duena informazioa, galdera hori, zuzena hori dela, pues hori ere ondo daiteke. Erantzunena importantea da, zuzena pentsatu behar da, baina okerrak ere bai. Eta okerrak izan behar dira nolabait erlazionatuak zuzenarekin. Iritsi gora horretara. Eta nahi duguna da CSV bat. CSV bat, non bere izlea hobetu izan daiteke puntu eta koma, ze igual galdera baten komak eta sartzeare posible da, eta ze alor tipologia galderaren testua, irudiaren alorra, on daitekela hutsa URL externo bat, Wikipediaren kasuan, edo fitxategi baten referentzia baldin eta aldamenean baldin badaukazu beste pakete bat non X irudi dauden. Erantzun zuzena, erantzun okerra bat, erantzun okerra bi, ordena horretan jarriko ditugu. Gero sistemak ordezkatu egiten ditu. Teoriak entzun ditugu, beti erdikoa sakatzea dela ona,
izate galdera berdinak, bidali ezkero ere, bi pertsonarin, telefonoan desordenatzen dira, random batekin agerpen ordena. URL referentzia, URL referentzientzien izena, eta sortzailea zuen izenpea nahi baduzue. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 alorreko CSV bat. CSV bat nik dakit zer dan, supongo zuen, bai. Bestela kalea. Eta bi kasu dokumentatu ditugu GitHuben, eta ideia da, aurkezten diran proposamenak ere GitHubera igotzea. Aurkeztea ere da libre egitea. Irabazi, ez irabazi, dana material librea da, berrerabilgarri guk eta perikok ere bai, GPL. Ok? Ulertzen da? Beste jabetza nahi baduzue? No. Go home. Eta ikusteagatik GitHubeko hori, hemen bi adibide kargatu ditugu. Bata da, figurak egitekoa. Hau ikusiko zenuten, jokoan marrazten dira figura batzuk kolorinetan, eta eskatzen zaizu kontatzea zenbat lauki, hiruki edo biribil dauden. Koloren araberako galderak ere bagerituen, baina kexatu egin zian daltonikoak. Orduan, horiek kendu genituen, kontutan euki kolorekin jokatzen baduzue. Zuri beltzean jarri ditzizke. Bai, baina orduan ez dago distingitzerik berdea eta gorria. Ezta? Zuriak eta beltzak bai. Bien. Hau Jatsu Argaratek egitzuen, nire lankide batek, eta, bueno, batetik hemen marraztu egiten da, oial bat marrazten da, telefonoan da estante ondo ikusten dana, 600 bider 400 pixel, zuek ere marraztu baldin baduzue irudi bat kontutan euki, hori da oial bat ondo ikusten dana telefono mugikorretan, eta dago programa bat, sortu figurak, izenekoak, zeinak Pythonen, lehenbizi, alor horret kalkulatzen du uste dut, alor horretan zenbat irudik abitzen diran, eta gero irudi horien tamaina relatiboa kalkulatzen du, zenbat, random baten, rango batean, eta irudi horietako bakoitza ze formakoa izan behar den, eta ze kolore asignatzen zaion. Eta daukan trukua da hemen izena sortzerakoan, irudiaren izena sortzerakoan, Jatsuren programak egiten du irudiaren izenean bertan kodetzen du zenbat dauden forma bakoitzeko. Hori ez da ikusten jeisten duzunean irudi bat zure zerera, baina aldi berean irudiak sortzen ditu eta hor dago gakoa gero galderak sortzeko. Hori da koska programa honena. Beste modu bat izan ziteken ere bai, baina irudiak sortzen ditu, baina irudiaren izenean sartzen du hainbeste lauki, hainbeste tal, eta izatez koloreak ere sartuta daude hemen, naiz eta gero esan dizuetan bezala, koloreak ez ditugun erabili. Orduan, horrekin, galdera CSV da adibidea, gero beste programa bat egin du, non hartzen ditu pakete batetik irudi jakin batzuk, eta horrekin, ateratzen du erantzun zuzena, eta erantzun okerrak, ez dakit diran random bat, edo, erantzun okerretan ere pentsatu egin behar da. Erantzun oker bat ezin daiteke bi aldiz errepikatu, ez? Eta azkenean, emaitza ikusteagatik, CSV hau ikusi dezagun, hemen, bosteko adibide bat dago, eta berak CSV horrela biztaratzen du ja GitHubek. Zenbat lauki urdin, irudi honetan, ez dakit, zehazki zein dan kokapena Jatsuren programa jartzen duena irudia nun baiten, baina hori norberak dokumentatuko du beste zerbait egiten baldin badu. Hemen, alor gutxiago daude, hemen ez dago Wikipediara link bat, gero sinistu inbehar da hainbeste daudela. Batzuk ejatzen dira, hor zazpi lauki zeuden, eta ez 8. Eta gezurra da. Informatikak ez du fallatzen, ez nivel horretan. Kontatu inditugu, begira, eta hartu irudi bat, eta gola markatu irudi batean begira, kontatu. Bai.
Eta bestea da Wikidata perretxikoak, hau da gainera galdera sorta bat berria demoraldi honetan hasi dana. Honekin egiten duguna da, egiten da, hau sartuko gara laster, Wikidata konsultatzen da, hau sartuko gara Wikidatan, handik ateratzen da taula bat perretxikoena, eta gero perretxiko izenak okerrak eta ere ematen dira. Hemen erabiltzen da programa ba, nunbaiten esplikatzen du. Wikibot. Dago Python programa bat Wikidatako datuak beraz tratatzen dituena. Osea, bi urrats aurreratzen ditu honela, ez? Baina, bueno, orain sartuko gara era honetako bilaketa batzuk eta egitera. Bueno, ok. Itzultzen naiz presentazioa. Interrumpidu, osin momentutan, ez moztu. Bueno, moztu ni, ez moztu zuek, que no os cortéis. Ok, query Wikidata zerbitzuaren bidez nola esplotatu daiteken adibide bat zerean, ez? Euskal Herri, bilaketa honek, egiten duena da, Euskal Herriko udaletxeak bilatzen ditu, irudia eta euskarazko artikulua daukatenak zerean. Erakutsiko dizuet magia nola egiten den. Bueno, laburdura bitartez ere funtzionatzen du, sistema simplea da, query Wikidata hor, baina egiten duzunean bilaketa jakin bat SparkQL, no seke, horreko bilaketa sistema bat da, eta gero ematen diogu honi, eta... Baina egin gauza bat, goiko i honetan klikatu. Bai, bueno, hor ere esplikatzen da gutxi gora bera hori zer dan. Behan dago. Baina, bueno, no me interesa. Vale. Eta, hemen... Euskaraz jar daiteke. Español jarrita. Españoles somos, pero también somos vascos. A ver, va. Hartxe klikatu. Idatzi eu. Goian idatzi eu. Berriz beharko nuke. Bai, begira. Oso ondo. Bueno. Ok. Bueno, berriro emango diot. Eta agertzen da zerrenda bat, udaletxeak, nun dauden, artikulua, eta anuntza jarri eskero irudiare ikusiko genuke. Izatez, biztaratze desberdina dauzka, eta bat dauka bisuala, eta oso ondo ikusten dira, hainbat udaletxe, aurkitu ditu ez dakit zenbat item, ehun iten ere daude, era honetakoak, eta, bueno, pues hemen, datu hauek ere jaitsi daitezke zenbait formatutan, adibidez CSV baten. Orduan, hemen ja, galdera zuzenak egin da daude. Nongo udaletxea da hau, daukazu irudia, URL-a eta herria. Inbarko zenuketan da, programa bat, beste herri random batzuk jartzeko. Eta hor, klaro, ezin da edo zein herri jarri. Euskal Herriko udaletxe batzuen irudiak jartzen baituzu, erantzun okerrak ezin daitezke, ez dira komen izatea Novosibirsk eta Santa Fe. Komeni da, izatea Euskal Herriko beste hiri batzuk. Askotan taula batetik, erantzun zuzenen taula, horren interakzio bat egiten dugu, erantzun okerrak ateratzeko ere bai taula berean daudenak. Edo pertsonen adinean kasuan ere bai, ateratzen duguna da random bat, baina zer batekin. Pertsonaren benetako adina, gehi mas menos, tal, rango batean, ez? Eta ez random bat eun. Ok. Eta, bueno, pues hau da, hemen, delako eskaera honetan truko pare bat. Izuliko naiz horretara, aurkezpenera.
Eta eskerrak hemen lerro importante bat Galder González hortika dagoena Euskal Wikilarien elkarteko kidearena dela, eta da Euskal Herriaren eremu geografikoa. Itemak non dauden Euskal Herrian. Euskal Herria ez dago, zehazki hor nola dago, eskualde historiko-kultural bezalako definizio baten, ez? Eta ze udalerri den parte, provintzia batekoa osatzen duena Euskal Herria. Bueno, halako eskaera bat da, Euskal Herriaren eremu geografikoa bilatzen duena, bestela estatu baten eremu geografikoa beste parametro batzuen arabera bilatzen da. Eta kasu honetan, delako aldagai hau da, Wikipediako udaletxe aldagaia, baina beste aldagai asko daude, ezta? Eliza, museoak, zubiak eta udaletxea badaude, baina bilatuko gainu ere oasiak agertuko ziran, baldin eta oasirik balego Euskal Herrian. Badaude? El oasis basko, egia. Ustelkeriarik gabeko herrialde bat garelako. Bien, ok. Beste Wikidata adibide bat, denez sartuko da, honek egiten du, emakumezko euskalduna bilatzen du, epe batean jaioak. Eta hau, alako zerbait erabili izan dugu adibidez adinen kontu hori egiteko. Eta baita ere, eskatzen ditugu emakumezkoak eta gizonezkoak alde batetik, ze Wikipedian gizonezko perfil gehiago dago emakumezkoena baino, naiz eta badauden politika batzuk Wikipedia desberdinenak horren desberdintasun hori txikitzea aldera, eta berdintasuna ere bada puntu bat baloratzen dena zeretan, hau da, basoaz bilatzera galdera bat pertsonei buruz, saiatu neurri batean berdintasuna elementuak zertzen. Bilatu 100 emakumezko eta 100 gizonezko adibidez, ezta? Eta hemen dauden beste pare bat puntu interesgarri, sexuarena, sexua emakumezkoa da, generoa, badaude beste genero pare bat, ez da dana binarioa, baina emakumezkoa eta gizonezkoa eskatzen duzu, bi bilaketa desberdinetan, nahi baduzu, eta kasu honetan Wikipediaren pertsonaia erdi ezagunak izateko guretzat, eskatu duguna da, dakitenak euskera. Wikidata batzuetan badago, baina, erroriak ere bat zeuden, Iñaki Williams euskaldun bezala agertzen zen oin dela hilabete batzuk, gero kendu egin diogu hori, eta orain ja ez dator, Iñaki Williams. Kartela jartzen diote, utzi goiari, nahiztu lertzen gizona, baina oso hona da. Eta gero, emaitza ranking baten arabera, atera barrualik baituzu, udaletxe 5.000, pues bale, baina nahi baduzu pizkat txikitu, hor ranking bat da, hau ere Galderren invento da, ranking bat, hau, pertsonaia batek Wikipedian agerpen desberdina baldin baditu hizkuntza desberdinetan, importanteagoa da, eta baita ere, bere Wikidata horria elementu desberdinekin baldin badago, beteta, datu gehiago dagoela pertsonaia horri buruz, hori ere baliozko da ranking bat da, aunque udaletxeena adibidez beste ranking baten arabera zegoen, eta zen udalerrien populazioen arabera, en fin. Hau oso interesgarria da, Wikidataren zerako, ez bakarri joko honetarako baizik eta, kulturarekin programatzeko, jakintzarekin programatzeko. Ok. Gehiago ikasi dezakezue helbide horretan Wikidata query horri buruz, eskaerak egoten dire, inglesez dokumentatuak, nik nahi dut oasi guztiak, baina ura daukatenak bakarrik 6 hilabetetan, holako galderak eta dituzte, eta askotan daude wikilari prestuak asmatzen dizutenak. Hori. Beste ideia batzuk Wikidatarekin eta jokatuz, hau ikusi nuen onjala aste batzuk Wikipediaren Twitter jarioan, aipatzen zen, karta jokoak asmatzeko zer bat, eta egiten du Wikidataen ustiak eta bat kartak sortzeko moduan. Guk daukagu adibidez oso erabilpen simplea daudenak galdera batzuk dira simbolo kimikoak, HG eta zer da, edo alrebez, Merkurioa eta zein da bere simboloa taula periodikoa, baina simbolo bakoitzak taula periodikoan dauzka hainbat unitate, elementu bakoitza dago definituta X
X propietatearekin, eta, bueno, pues, galderak egitea erreza da. Beste bilaketa bat egin nuen sistema horretan, eta zubien araberako karta batzuk sortzen zituen, ez? Eta batzuek bazeuzkaten euskarazko horria, baina beste batzuk ez horren agertzen dana da Wikidata zenbaki bat, inok euskaratzen baldin badu zubi honen horria, ba horre agertuko zen, ez? Ze zubi dale handiagoa, luzeagoa, milaka galdera eta daitezke. Eta orain, noa proposatzera galdera ideiak al buen tuntun. Zenbat poligono irregular daude irudi honetan? Ja da pizka kabroia, ba. Kepa, biribil bat poligono irregular bada? Ba, alde infinituak dituen poligono bada. Bai, baina ez bada poligono irregular bat. Bueno, hori, beste eztabaida izango zen, baina, bueno, kabronada marraztu nahi badituzue, hau bada kabronada bat, daltonikoentzako ere balio duena gainera, ez dugu kolorez, ez dugu galdetzen, eta uste dut, ino kontatu ditu? Baina, igual da, beste bateako. Geometriarekin ere, marraztu daitezke hainbat gauza. Neo interesatu, iruditzen zait interesgarria. Laukiaren arearen balioa bada, bat bada, zenbatekoa da irudiaren area. Edo biribil bat egiten baduzu. Biribilakin pizartzen da nun baiten, ez da nun, baina, bueno, area kalkulatzea besteik ez da. Erantzun zuzena bat da, eta bi oker aproximatuak eman. Baina jartzen baduzu geran, zen bada 6,5, 6,6 edo 6,6. Hombre, bueno, galderen balioaztatzeko irizpideen artean dago zailtasunaren eta arrastasunaren arteko oreka. Ez da komeni danak oso zailak izatea, baina danak oso errezak ere ez. Ez dugu jarriko hau gutxi gora bera ojimetro, pues igual 7 dira. Ez dugu jarriko 7, 500 eta 1700. Ez da? Bueno, geometria eta matematika. Aurpegi batekin gabe, aurpegi askorekin. Hemen kasu honetan Wikipediatik lortu daitezke aurpegiak, baina irudi bat osatu egin beharko genuke. Non dago Gwen Stefani? Ezkerrean, erdian, eskubian. Eta non dago Dustin Hoffman? Hor, kuidao, hor daude, Dustin Hoffman, Al Pacino eta Leonard Cohen. Baina daude 16. Eta, igual animaliekin ere daiteke, igual felinoekin, non dago tigrea? Hiru aurpegi, tigrea igual erreza da, baina, bueno, ideiak dira. Hau ere partekatzen dut, gero, azkenean ematen dizuet elbide bat nun dagoen, hau. Kasu honetan, argazkiak lortu behar dira, eta argazkia eratu ere egin behar da. Irudia eratu behar da. Apiak erabiltzera izan daiteke ideia bat, eta bat proposamen bat eduki genuen. Estropadak.eusek api bat eskaintzen dizuela goratzen dizuegu. Bueno, pues, no sé, ez dakit zer dagoen api horretan, igual egon daitezke Gontxako banderen irabazleak, gizonezko eta emakumezkoetan, eta pinta, punta, pan. Open Data Euskadi. Udala adierazle ekonomikoak izeneko horri bat dago, non dauden 50 Excel. Zein herritan dago garestien etxe bizitza, 3 herri. Donostia metro kuadroko isa balio badu etxe bizitzak, zema balio du metro kuadroak Bilbon. Zema zerga ordaintzen ditu X herriko biztanle bakoitzak. Nafarroako lortzea izango zen, iparraldekoak, baina, bueno, Open Datatik ere eta daitezke 1000 gauza. Hau, ideia bat ikusi nuen hortik, eta koloreek zade zimalak, ez da? Bueno, hau, web diseinuaz eta inoko baldin badaki HTML eta hola neok badaki, pues, pregunta superkabroiak. Mapak. Hau bada interesantea, eta hau egiten duenari, bueno, euro batu lortzeko nire botoen aldetik, bueno, ez dut gehiago esango. Google Mapsekin atera dugu Euskal Herrian latitud longituden arabera hartuta
bi eratako galderak daude. Batetik jartzen dugu puntu bakarra eta 3 erantzun eman. Eta bestetik esaten dugu non dago Valderejo, eta erantzunak dira B berdea, U urdina, G gorria. Kasu honetan, galdera erantzunen dagoena da puntuaren adierazpena. B berdea, U gorria, tal. Hau, ikusi nahiko genukenik OpenStreetMapeko bista libre batean edozein areatan aplikatuta, ondo legoke. Norbaitek asmatuko balu, hiri batean Googleekin egin barik, OpenStreetMapekin eta edozein eskalatan demagun. Donostiako eskala hau da, baina Pariskoa handiagoa izan beharko da, eta Parisen ere kokatu daitezke 10 monumentu ezagunenak, Pompidou, Torre Eiffel, Arco del Triunfo, Louvre, ez dakiz zer, halako puntu batzuk, igual euskaldun batek jakin, bueno, edo Donostiakoak, ez? Hemen, non dago Koldo Mitxelena kulturunea? Ze koloretan dago? Zeinek daki? Urdina, bien, listo, badago hemen. Ok. Galdera hauek bikoitzak, modu bikoitz baten ere biltzen ditugu, beste bat da, zein da Donostiako puntu hau markatuta duguna hemen, ez? Eta berde izango zan bat tabakalera. Google izan jar daiteke. Gertatzen dena da zoom elementu modu bakar bat dagoela, eta irira hurbiltzen badugu Googlela kaleak agertzen dira, eta bueno, OpenStreetMapen bista baten ere izan behar da nun ez dagoen kale izenik, baina bai kale fisonomia demagun, ez? Bueno, komplikatua da, baina bueno, euroak irabazteko kera. Mapakin ere kontinente araberak puntua jartzekoa badaukagu, baina bueno, beste batzuk ere daitezke, ez? Hiru nagusiak ez, hiri nagusiak maila kontinental batean, probintziak Espainian, departamentua Frantzian, probintzian Espainian asko kokatzen ditugu, baina departamentu hori Frantzian esango diazue. Horietako bada. Zer dakigu, ez? Baina bueno, oreka territoriala ere bai, ipar eta Euskal Herriako joko bada jakina, Euskal Herriako joko bada. Estatuak, itxasoak, lurmuturrak, eskala global batean, mapak egiten baituzue, gu pozik. Alfabeto arrotzak. Wikidatan daude letra bakoitzak, eta euskaltzendiak transliterazio arauak ditu. Ziriliko ze jartzen du? Bai. Eta georgieraz? Ba ez, jartzen du li. Li. Listo. Bueno, igual, hogei tokatzen zaizkizunerako ikasi duzu. Georgieraz irakurtzen, ez? Bueno, uste dut, zirilikoa eta grekoa kulturila erdi generala dela. Armenioa eta Indiako debanagari sartuko geno, beste mundu baten sartzen gara. Bueno, hau alor bat oso interesgarria. Batzuk badaude, hiztegi batuarekin egindako galdera daude, baina euskara ariketak egin daitezkenak. Maite Goñi irakasleak, Mondragon Unibertsitateko irakaslea da, dauka jarrita toki horretan, ariketak egara begirakoak daude, zerdaki JavaScript arraro batean, bializizkian paketeak ez dago irakurtzerik, baina bueno, halako galdera, ideiak behintzat eta beste modu batean formulatu daitezkenak egon badaude. Aitzatzi du nitzak zeintzu diran, zeinez, aditza jokatu, nik kipari zaplastekoa eman. Bai, bueno, kondizionala baldin bada, galderaen arabera izango zen. Itanoarekin ere bai, itanoarena erreza da, demagun, aditz bat, eta zein da bere itanoko forma, noka edo toka. Zuzena erreza da, baina okerrak plausibleak diranak, asmatuko genuke? Zuk uste duzu dauzkazula ideiak hola, ez da? Euroen erdiak partekatu irakaslearekin eta
eta aurkeztu ideia bat. Falsuitanoko gramatika sortu. Pues aiolako zerbait, baina berosimilak izan beharko lukete, ez da? Aioren dela gutxi atera dira Twitterren edo, badaudela hortik kalkulo horri batzuk forma guztiekin eta zerikatuta informazioen arabera. Bueno, eta gero, nik zer dakit, beste formulazio batutara jundetik, igual Lapurtera klasikoan nola zan, edo Bizkaiera normatiboa, Labairuk baldin badauka alakorik, Labairu institutua baldin badauka alakorik odetuta, olako, bueno, hizkuntzarekin jokoak, isa taldeak eta bere akolito taldeak sortu ditzala. Hau erranko interesgarri bat izan daiteke, karta jokoak. Egon ginen honekin pentsatzen eta sortu genitun proba batzuk, baina gero pentsatu dugu, igual arriskutsua dela, ez dugu jolasa nahaztu nahi apustuarekin, eta kartak eta pokerra eta karta jokoak oroar apustuen munduarekin lotuta daude, eta gu beste norabide batera goaz, baina bueno, izan daitezke galdera bat, irudia sortu inbarko litzateke, euki barko zenuke 40 kartako elementu bat, eta atzera bueltako karta bat ere bai, hoiekin irudi bat sortu, musiko jokaldi posible bat kalkulatu, irudia eta gero galdera posible bat musean 4 erregetara ze behar dut paretara jokatu alizateko. Erantzuna, en cambio, izan behar da testuala, baina testuala eta ez da izan behar ere karta errepikatu bat. Bueno, igual ez dira sartuko, baina ez da horregatik ez dugula baloratuko halako zerbaitekin indako alegin bat, Eta baukazue beste galderarik? Handago esperto bat anatzean, olatz, ezta? Bai, ze behin parte hartu zuen neri pitonekin galdera okerrak eta ez bada bera aurkezten bezuei emango izkizue pista batzuk hango anatzeko irakasle gaztearek. Bai, aurkeztuko animatuko duzu baten bat? Ah, mira, bueno, ez du, geometriak ez dauka hizkuntzarik. Eta galdera danean da esaldi bat apaldu. Eta edo mapagintzari buruzko erreto hori ere, ez da? Oinarriak daude horko URL horretan, eta bat da, baloratuko den gauza bat da, bueno, gauza batzu dira, bat da produktibidadea, hau da, benetan 1000 galdera sortzeko gauza da, eta ez bakarrik 25 sistema, euskal kulturarekin loture izatea, baina baita ere internazionalizazioa. Momentuz euskara da galdera egunean behin, baina ez dugu uko egiten mundua konkistatzea eta beste hizkuntza batzutako bertsioak egitea. Orduan, por ejemplo, mapen galdera euskal hiriburuetan kokatzea hainbat monumentu egiten duenak, horrek euskal herrirako balio badauka, baina galdera sistema internazionalizatu daiteke eta aplikatu daiteke beste eremu batzuetan ere. Bi balioak baloratzen dira, baina eta ez dira inkompatibileak. Ulertza zait, euskal gaia, adibidez, euskal pertsonaien adina atera dugun bezala, hori beste edozin hiztune komunitatera aplikatzen dugu, bakarrik elementu bat aldatzea da, ez? Orduan, bi gauzak zertzen dira. Gijaben daude elementu adibide pare bat, esan bezala, eta gainerakoak hor aurkeztuko dira. Aurkezpen hau dago elbide horretan, apuntatzen baduk zuen. Eta lan bidalketak, eta baita ere galderak, zalantzak, argipenak, nahi duzuena, galdera lehiaketa bilduak odesintas.com. Ez bakarrik ni, EHUko jentea ere badago hor jasotzen hori. Bai. Torre zaite. Orduan, ni gauza batzuk igual errepikatuko ditut, baina azpimarratzeko zeo zer merezi du. A ber,
Non daude horiek hemen? Hortxe. Bale, derto. Cancelar, venga. Vale, F5 edo zein da? Control L, F5 izaten da ere. Venga. Bueno, hori, nik etorri izan bizitan abuztuan. Eta ordu nik bere ideia, txapelketaren antolatzearen ideia bota zuenean, nik esan nuen, jolin, fakultatean irakasle moduan interesatzen zait. Batetik, hori, programazio irakasteko ariketetan normalean datuak nahiko fiktizioak eta nahiko abstraktu izaten dira, eta baina bizi gara, Big Dataren garaian, bizi gara datu libreen garaian, ikusi dugu, Wikidata zer dan eta bar, hemen egin dezakegu datuan dana eta errealak erabili baita ikasgelako ariketetan ere. Eta orduan hori izan kontua, prestatzea galderak automatikoki eta masiboki prestatzeko, eta nik esaten nion, bai, nik animatuko ditut irakasleak eta gainera helburu pedagogiko, ikasleak egingo ditu baliagarri diren ariketak, eta gainera ludikoengatik. Ikusten duzue, parrein dugu hainbat ariketa prestatzerakoan, eta da lagunei jarri nahi diogun zerbait. Eta nik esaten, bai, nik pistak emango dizkiet irakaslei, eta pistak eman, baina, claro, prestatu dituzte oso dokumentazio polita. Bi adibide horiek eginda, ondo daude, dokumentatuta, eta Python minimoa jakinda, hori abia puntu ederra da. Eta, hori, eta lehenengo mailako ikasleen gana joan nintzen lehenengo gunean, eta esan nien, zuek dakizuenarekin, nahiz eta Python ez ezagutu, pixkat moldatu, zuek egin parte hartu dezakezu honetan, besterik gabe hartu dituzten bi ariketa horiek jarri martxan. Begiratu, dabilela. Bi, aldatu gauza txikipare bat, perretxikoak ez, egin barazkiekin, egin animaliekin, eta badabil. Eta hori probatu, eta hortik aurrera hasi amesten inguru horretan edo Luistxok aurkeztu dituen gauzaiek. Egin daiteke, informatika ikastea modu ludikoan. Horrela gehiago ikasten da. Jolasa da, jolastea gustuko dugu, eta jarri asmakizun lagunei egingo dituzuen galderak, jarriko dizkio gero egunean behinek jarriko dizkio zuen lagunei. Parre egingo duzu horrekin. Eta gainera, hemen dago, hau ez da ingeleserako jolas bat, hasieratik kodesintasek planteatu dituen galdera motak oso lotuta daude euskararekin, euskal kulturarekin. Eta nire hipotesia da, hau euskaraldia baino eraginkorragoa dela lagunen artean euskara bultzatzeko. Eta, izan zaitez programa bizi edo jolas prest, ezta? Hasieran esaten genuen, nik esaten nion, etorri zan ideiarekin, nire lehenengo mailako ikasleekin praktika hartu ariketak egiteko ona, baina gero esan genuen, olatz dagoela hortik eta ilusio handiarekin parte hartzeko eta ez dakize, fakultateko ikasle guztientzat, irakasle guztientzat. Eta momentu batean ere salto. Ez UPV, ez informatika, asaldadila nahi duenak. Eta horre egiten dugu saltoa. Ikasle edo ez ikasle, UPV-koa edo ez UPV-koa. Lehenengo mailakoa edo laugarren mailakoa. Eta hori, berako sonda saldu du orain ere, esparru, hainbat ideia, datuak libre daudela Wikipedian, Wikidatan, Commons, Open Data Euskadi, eta bar, eta gaiak izan daitezke interesgarri dan edozein, oso abaniko handia ikusi dugu ez. Baina, importante, ehundaka galdera sortu behar dira automatikoki. Hori da, giltza. Eta izan behar dira interesgarriak. Eta berak oraintxe esan duen bezala, kontuz, galdera ez izateko errazegiak, galderak ez izateko zailegiak, eta eztabaidagarriak. Ambiguoak baldin badira, problemak. Errazak izan daitezke, baina denbora pixka kontsumitzekoak.
Ja. Poligono kontaketa Ados. hor daukazu, baina kontatu egin behar dituzu. Gaur egon dira nire lankideak pentsatzen matematikan bidez, baina gero formulazio luze bat eginez. Bi sagar baditut eta bi sagar ditu Mikelek eta 3 udare eman dizkio Peruk. Zenbat fruta ditu. Eta halako matematikoki sortu esaldi bat, variable desberdinekin, eta bastante okupatuko lukete testuaren aldetik, eta gero ja jartzen badituzu irudi bat moskeatzen 7 platano, eta ja, binatzen zara, nire iztakeriak ere egin daitezke. Baina, bueno. Vale. Mila gauza izan daitezke, mila. Edozer gauza, ideia originala ere, hemen adibide ikunestana, pues, argazki baten polarizazio negatibo bat, eta nor da, ez? Oso pertsonai ezagunen kasuan adibide. Eta nik ere ikusi, bai, Jesus? Lehenago, aipatzen izineten ere zer izan ziteken nolabait motibagarriagoa, nolabait okupatzen begira. Eta zuk aipatu duzu bi aspektu kontrajarriak izan daitezkenak, internalizazioa eta eurosozial. Bale. Esaten nuen, bueno, egiten nahiz azken finean, konkurtsoa lehiaketa ebaluatzeko edo zein izan daitezkeen irizpideak, batez ere irizpideen artean kontrajarriak egon badaitezke. Zuk aipatu duzu internalizazioaren eta euskal kulturarekiko, hor egon daiteke nolabait edo alde batera edo beste aldera edo saiatu kontrajarriak ez izaten, baina beste kasu batzutan igual ez da inerraz. Adibidez aipatu duzu produktibitatea. Itanoarenak euskararako bakarrik balio dute, baina adibide simple, nik uste talde batetik hori, galdera sorta ederrak izateko aukera dela oso importantea, baina batzutan okurritzen zaizu ideien bat, zuk aipatu duzu bat eta begiradan nabaritu zaizu gustatzen zaizula, monumentuna eta hirien asuntua. Hor, gehienez jota aterako dira dozenaka galderak. Orduan, demagun pertsona edo talde batek pentsatu behar du, edo olako galdera oso, nolabait sortasuna erakusten duena eta erronka ugari dauka, jun daitezke hori itera, edo galkate beste hurbilpen, eta zatea, produktibitate maksimoa lortu behar dugu, eta gutxienez hori 10.000 10.000 galdera izan dezaken beste ale bat hartu. Ze gomendatuko zenukezu? Ez dakit. Bi proiektua aurkeztu. Ez dakit. Kodesintasek boto bat edukiko du, eta errektore ordetzak beste bat, eta supongo egingo dugula, tradizionalki bezala, irizpideak dira hauek, eta irizpide honetan puntu bat, ez honetan 0, eta holako tabula bat zer aterako da, horrelako metodo batekin egingo dugu. Ez dakit. Nire susmoa da 500 pertsona ez dira aurkeztuko. Orduan, 6 sari izan da, pues, zerbait tokatzeko aukera ere badagola, ez? Ez da diru asko ere, baina, ez bada, droga hileta, osea. Bai, eta zer. Zekula proba drogarik hartu, ala. Montse? Goza bat erakutsi barri zuet, ja norbait badago, norbait badago, tak. Deskubritu dut. Galderatxo bat, galderen kalitatea nola neurtzen dezute gero? Ikusi ditzagun irizpideak, zer daude... Nik esan nahi, irizpidea baino gehiago sistema, hau da, norbaitek egiten du edo erantzunen arabera badago... Argi esplikatuta egotea importantea da, erreproduzitu beharko dugu, Pythonen espadago ere, segurazki, ulertu beharko dugu, gure aplikatzeko, sortzeko hainbeste galdera, edo beste batzuk, ez? Ez da kontua CSV hartzea eta hori aplikatzea, bezik eta CSV hori nola sortu dan
ulertzea, berriro interakzio baten CSV-an egun galdera bialtzen baizkizu diguzue, baina programak sortu baitzake bostegun, guk generatu beharko ditu ulertzen. Orduan, argitasuna importantea izango da dokumentazioan. Nik esan nahi nera, behin erabilita gero, ja jartzen duzuenean martxan, egunean behin, erabiltzen duzue, begiratzen duzue, zenbat jendek erantzun duen, baina hori ere neurri batzuk... Ez da balio bat ola definitiboa galdera errazegia botatzeko. Adibidez, sopaletraen galdera kabroiak dira, baina jente gehienak asmatzen ditu. Daukate asmapena 180 edo. 10 batek txiripaz erabakitzen du ematea, baina jendeak segunduak ematen ditu, badakielako 3 hitzetako bat badagoela. Orduan, ez dakit, balio batzu daude. Literaturari buruzkoak sartu genituen mordo bat, Susaren armiarma datu basetik, eta zailak dira. Baina, bueno, pues, a joderse. Baina zuek ikusten duzue... Eurovisionekoak ere zailak dira, eta nire lagunek kendu inzituzten. Batin danak nekizkien, joiner. Pertsona kultua naizelako. Horre fastidiatu zidan, baina, bueno, erizpideak zer dira, ez dakit, banintz diktadore batan arrezago izango zen, baina, bueno, lantaldea gara, horrible. Ni ustez, irizpide nagusia kasu horretan izango da, galdera bat konfliktibo baldin bada, ambiguotasunak aurkitzen badira, hori peligrosoa da, hori fuera, kenduko dute berehala. Valorazio irizpideak. Bueno, pues, hemen daude. Produktibitatea, euskal gaiekin izan zeketen lotura, nazioartekotzea ere bai, berrikuntza eta originaltasuna, osea, hemen ez dagoen ideia bat. Nire presentazioan ez dagoen ideia bat, edo jokoan ez dagoen ideia bat, noski. Zailtasun erraztasunaren oreka izatea. Dana baldin bat txiripaz ematekoak ez da ona. Ez da ona. Uste dut, Dana erraza izatea, depende. Baldin eta denbora komponente baten arabera dan, ulertzen. Pertsonei buruzko galdera sorta bat baldin bada, berdintasun irizpideak. Esan duan bezala, gizonezko eta emakumeen artean. Sistema ondo dokumentatu egotea, kodearen ulergarritasuna, komentatu kodea, hori da lehenengo de primero, eta, supongo, ez du inok egiten, bueno. Baina izan daiteke ulergarri, aldaketak egin behar badira, ulergarri edo ez, hori... Eta Wikipedia eta Wikidata, bai, jartu dugu como plus bat, baina, bueno, beste sistema programatiko puroen bidez sortutakoak ere bai. Gero dokumento honetan dago gauza interesante bat ere, eta da bidaliko diren lan guztiak publikoak izango direla. Bai, danak erabilgarri, irabazle eta ez irabazleak. Hauek ez ditu gordeko kodesintasek berarentzat, baizik eta nahi duenak erabilial izango du antzeko aplikazioetan edo programetan edo TV-en erabiliko dituzte edo nahi duen tokian. Libreak izango dira danak. Libreak programak, ez? Bai. Erantzun bankua noski bestela. Bueno, pues horre, lagin moduan jartzen dianak, bai. Baina, bueno, zuberazki programa berri okorrituko dugu, ere, ez? Eta laginak, aleatoriade puntua baldin bauka, beste bat emango digu, ez? Lagin bat sartzea bada importantea, ez? Ez bada prozesuan galtzen garen eta honetara iristeko, hau sortzen du, ez? CSV-a da ezinbestekoa, eskatutako materialen artean, ez? Eta ze ikusi nuen, SUSE da Linux distribuzio bat, Linux distribuzio handi bat, eta justo aste honetan Hacking Week daukate. Langileek eskubidea daukate astebete, dedikatzera beste proiektu libre batzuetara, eta Xabi Arbulu, uste dudala, esan du berak, SUSE komunitatean nik egingo dut egunean behin galdera, baina ez du ematen pistarik zertaz egingo ditu.
Sarbulu. Kodezintasiko baten lehengusua. Eta zeingo duen, ez dakit, baina baten bat aurkeztuko da SUSE Linux distribuzioko garatzaile bat. Kompetentzia baduzu minimoa. Batena. Vale, eta ni neukan hildoekin, ez hau esan. Kontrolele bai, baina aurrera. Vale, nik ikaslei esaten nien, hartu, kodezintase jarri duen perretxikoen adibidea, jarri martxan, eta lehenengo ariketa moduan aldatu zeri buruz. Personak, noiz jaiozan, zein da nau, tabar, landareak, animaliak, mendiak, ibaiak, eskulturak, liburuak, diskoak, dantzak, udaletxeak, gorputzatalak, zein da gorputzatal lau, ez dakiz zer, horrela ere euskara ikasten da. Eta beren programan, beste perretxikoakekin jolasteko programan, dauka zorizko balioak sortzeko egiten du. Bueno, zenbat perretxiko dauzkagu, zenbat lortu dugu Wikidatatik, horien artean kendu erantzun ona eta beste guztien artean zoriz. Baina hor jolastu daiteke asko, programa gure eskuetan dago. Eta egin daiteke zein dauzka letra, zein da antzekoena letras begiratuta. Levenstein distantzia erabiltzen dugu Susenekin, eta Levenstein distantzia kalkulatzen du Pythoneko funtzio batek kalkulatzen du. Bi hitz eman da, zenbat aldaketa egin behar da batetik bestera pasatzeko. Hori erabilita, hori erraz egiten da. Gero batzutan hori mendiak edo zein da mendi hau edo zei izen jarri. Wikidatan mendi guztiek dauzkate koordenatuek. Kalkulatu dezakezu ze distantziatara gutxi gora bera. Zein da gertu dago, zein dago urrunen, eta igual jarri nahi duzu zuzena eta erantzun okerretan ez izateko gertu, baizik eta... Mapetan ere hori kontutan hartuta dago. Euskal Herriko mapetan latitude longitudeen distantzia minimo bat kalkulatzen dira distantzia puntu okerrak. Ze jartzen baduzu Euskal Herriko mapa batean, ze puntu da hau eta erantzunak badira Donostia, Usurbil eta... Hernani, ez du balio. Ez dira mapan ez dira berizten irurrak. Baina hori programatzaileren eskuetan dago. Datu hori koordenatua jasotzea eta gero horrekin jolastea. Eta, zu gero esan duzu, galder hori posiblea da, hori Wikidatatik atera daiteke zein da gehien konsultatzen dan artikulu batzuen artean? Bai, baina bi pausu behar dituzu. Tripak hartu behar dira. Bueno, baten batentzat hori. Ezakezu artikuloen izenak CSV-an, eta CSV hori beste API baten aurka parekatu eta jeitsi zenbat jende. Osa, zenbat ikusalde dituen. Baina hori oso praktikoa da. Ezin duzu jarri zein da argazkiko hau eta 3 izen inok ezagutzen ez dituena. Oso gutxitan erabiltzen direnak. Galdera hori ez da ona. Trukoetako bat da galdera okerrak ondo asmatzea. Hori da. Adibidez, simbolo kimikoetan EU. Zer da EU? Eta da europioa. Baina erantzun okerrak momentu honetan dira taula alfabetikoki gertu daudena. Gertatzen dena da eurekin ez dela beste zera azten. Eta jartzen du europioa, fermioa eta burdina, nik zer dakit, ez? Beste bi elementu benetako, baina elementu faltsuen izenak asmatuko bagenitu, europioa, euforbioa eta euripioa, kabroi hau izango zen, igual galdera. Bueno, kimikarientzako ez. Zientzietako ez, baina nire bezalako petardo bai. Porque euripioa a mi me suena, o sea, daiteke perfectamente nire odolean dagoen zeoza. Edo beste ideia bat, Baskarian Ana Ruartek esan didana, bajarri leiho baten irudia, eta aber nola idazten dan hori. H-erik gabe, H bat
hemen, H bat hemen. H mugikorrak, hasieretan, A organikoa daukaten hitzekin ere jokatu daiteke erraz. Bueno, ideia falta ez dago. Esana, lehenengo pauso moduan oso praktikoa da jarri dituzten ariketa horiek martxan jartzea. Aldaketa txiki bat, gai aldatu eta ikusi badabilela, oso ondo. Eta hor erabiltzen dan Python ez da oso Python komplikatua, bat erez, bale? Eta problemari baldin badukazue, euskeraz badago liburu bat, eta hortan badaukate bien artean, zuk eta Olatz Perezek eta Luistxok egin zuten, ariketa bat justo CSV. Bai. Vale. Eta hor dago blog bat, liburuari emateko, liburua da eginda dago orain dela 3 urte, baina blog bat daukanez, datorren astean edo zerbait jarriko dugu honen inguruan. Vale, beste material batzuk eta bar. Eta ni lehenengo mailako ikaslei nahi badute ere Pythonekin ez, ADA programazio lenguaian erabiltzen den horretan emango dizuet programatxo minimo bat, hortik abiatzeko gura baduzue. Ideia simpleekin egin daitezke galdera sortak horrekin. Vale? Bai. Esan dut bi pausotan egiten dela, baina nahi pentsatzen nagoela, pauso bakar bat egin daitekela, ze apira deitu daiteke Sparkwell horretan. Ezakidala, baina egin daiteke. Hori zenbat aldiz konsultatzen dan jakiteko. Ez dut inoiz erabili eta ez naiz informatikaria, baina egin daiteke. Vale. Hori argitaratu behar dugu jendea jakiteko. Hori nonbait esango dugu nola egiten dan hori. Adibidetako batean badago, tarteko Python programa bat aurreratzen duena... Select ez dakiz zer. Eta galderrek berak esan zizula. Ez, hori kodesintasen karpen bat izan da. Vale. Nik galdera bat daukat. Zenbat jente dago hemen animauta gutxienez 150 aukerarekin aurkezteko. Bai. Altuago mesedez ikusteko, ni? Toma! Eskerrik asko. Iñaki Williamsik esango diogu bihar. Eskerrik asko. Hori jartzen du. Baldintzetan dago. Pasa, irten hemendik. Bai, eskape. Irizpietan jarri genuen hori. Bai, zerbait dago bai. Ese resumen. Adibidez. Zenbat lan orkez daitezke, bakoitzak lan desberdinak orkestu ditzake. Baina baldin eta izaeraz desberdinak badira, ondo ulertzeko. Demagun galdera sorta hauek idazten dituela parte hartzaile batek. Donostiako eraikin eta monumentuak hiriko planoan kokatu. Bilboko eraikin eta monumentuak hiriko planoan kokatu. Xake jokaldiak asmatu den zein den xake emateko modua. Baldin eta marrasten baduzue barea bat, hombre, A eta B berdina da. Baina berak esaten zuen uste, bi pertsona desberdina. Ideia berdinara iristen bazareten? Adibidez, zuk proposatu duzuen mapen asuntoa, bi talde garatzen baldin badute? Igual bata hobea da beste baino, ez? Egongo da ñabarduraren bat. Bia kode berdina izatea jasuz magarri izango da. Igual batek hobea ematen ditu, ez dakit, ikusiko dugu. Berditxoak balira, banatzen da saria, eukuko balute saria. Bi talen artea, porque bestela, nik hortan pentsatu dut. Bueno, pues igual... Berdinetara iritsiko balira, bi tale desberdinak? Bai, gauza bere egin genezake, azterketan kopiatzen dutenean.
Examinak egite dituzue orain dit, desde luego, que sistema, hezkuntza sistema... Ba, ez dakit. Epaimahaia soberano izango da, nahi duena erabiltzeko. Mapa sistema batekin ni eskertuta, 3 mapa sistemarekin oraindik gehiago. Beste galderarik edo? Nik epean bat egin nahi du. Aipatu duzu, kontutan hartzeko, galdera okerrak ondo hartzea importantea denez, erantzun okerrak ondo hartzea, aipatu duzu kasua elementutan, esan duzu, euforbio, europio, estenio eta fermio. Baina, karo, badago ere baita ere galderak egiteko, eta nik badaki. Sí, udala, sei. Hau ez du inok ikusiko grabazioa, hau, Esan nahi dut, erantzuten duen profesionalarentzat beti tarteko hartzea da, aukerarik, adibidez, adina jartzen bada, pues jartzen da, ez badakizu ondo, tarteko hartzen duzu. Bai, baina esan nahi dut jodera hori bada, hola, orduan, galderak egiten duenak gauza bera egiten badu beti, vale, bien. Sistema izan daiteke oso ondo programaturik, baina tontakeri horrengatik bihurtzen da. Adinarena, benetako okerren kalkuluan, lehenengo dago random bat. Eta da, lehenengo randoma da, erantzun okerrak, biak goitik, biak behetik edo bana. Eta gero beste kalkulo bat egiten da. Ez da hori egiten, baina esaten... Esan nahi dut, guk aplikatzen dugun adin kalkulo okerrean, lehenengo random hori dago, erantzun okerrak nola izango dira, goitik, betik, eta gero beste kalkulo bat, ja A adina eta B adina, segun tal. Ondo, hori da indarra. Exacto. Esaten nuna da, igual okurritzen zaizue, oso galdera sorta, interesgarria, baina okerrak hartzeko momentuan egoten da horietako simple bat. Bueno, horre, galdera okerrak sortzea batzutan zaila insistitzen dut, galdera zuzenak asmatzea, udaletxeen argazkia atera dizut, hor daude. Bueno, eta hor kasu horretan ere, txarrak ateatzea ez da barrandon bat beste irien artean, edo hola. Baina ez egoteko alboko horritan. Bueno, edo no sé, bueno, ez dakit. Ez dakit, ez Bilboko udaletxea, ez da berdina izango Etxabarrikoakin konparauta, ez da? Ba ez da berdina, Bilboko ez hautzen dugulako. Bueno, hor programatzeko eta ideiak botatzeko handila dagoela. Dago, diapositibaren dago helbide bat, proposamenak bidaltzeko eta baita ere argipenetarako, jarri kontaktuan, lotxari gabe, zalantzetarako eta hola. Eta fakultateko baten komentatu nahi badu, nik gutxienez astelen arratzaldetan tutoretzak egingo ditut eta holako gauzetan laguntzeko prest. Eta epea hilabete inguru, martxoaren 15 arte jarri dugu. Venga, go for it! Listo.